Ez kezkatu, hori lehenago bizi izan dut nik. Gainera, zer da gertalitekeen gauzarik txarrena? Konturatzea kaskatzen du, neurri batean onartzeak osatzen du. Eta osatzen du diot, ez betetzen du, bitz desberdin baitira eta ñabardurak. Zerbaitengatik existitzen dira, zerbaitengatik existitzen dira, zerbaitengatik existitzen dira. Merkatuko frituak egan egitea gauza bata, fritua merkatuan zehar biraka joatea beste bata. Merkaturan zoan bidean nabigatzea beste zerbait da, zalantzarik gabe. Beraz ñabardura, zerbaitengatik existitzen dira, zerbaitengatik existitzen dira, zerbaitengatik existitzen dira. Gurpila berriro asmatzea esaldi misteriotsua da. Gurpila berriro asmatuko dut, jada esaten dizu zer den, edo beto esan da zer izango dena. Gurpila asmatu nuen, esaldi gezurtia da. Ñabardura, zerbaitengatik existitzen dira, zerbaitengatik existitzen dira, zerbaitengatik existitzen dira. Garaiz kanpo heltzeak betiko osoa mantentzen du, bere garaian heltzeak sufrimendua amaitzen du. Hemengoaren eta hangoaren arteko aldea, orainaren eta geroaren artekoa, erabaki bat da txikia, sotia, baina horregatik ez da garrantzi gutxiagokoa. Segundo zati batean hartutako auto bat da, bultzatzen duena eta gora edo bera iramaten duena, baina beti mugitzen duena. Ñabardura bat, xehetasun bat, zati ñimiño bat, balantza desorekatu dezake. Urako batik gainezka egiten du, hau beteta dagoenean, esaten duzu zure malkoek zure kopa gainezka egiten
den ondo aterako da.